Zer moduz, familian jokatzeko prest zaudete? Sofatik edo afaria prestatzen zaudetela ongi jarraitu dezakezue zurekin bat, baina, hementxe, nirekin, primeran pasatuko zenukete. Animatu, harritzazue parte. Hemen behan agertzen diren datuak eta izena eman kitxu. 10.457 nik hori diot bakarrik. 10.457 euro jaberik gabe momentuz. Gure zarauztar veteranoek badakite zer den lehiaketa honetan sufritzea. Kanpora joateko zorian egon dira, baina inspirazio jainkotiar batek itzuli ditu lehiaketara. Hau da beraien 10. programa eta konfiantza berreskuratzeko prest datoz. Baina gauzak zailtzeko beste talde bat badaukagu. Gipuzkoarrak dira, Gasteizen ikasten dute eta pixukideak dira. Hona hemen, pixukiak! Kaixo, gu pixukiz gara. Bertso zaletasuna da batzen gaituna. Eta denen artean ni arduraduna. Baina oso abia etzara laguna. Gaur dagua beraztu behar garen eguna. Tati, nola ikustezu liar bezala? Nire ustez zu bastante hobeto. Bakit baietz, baina ez dena abusa gara telebistan neurrien. Zu, nire ustez, Tati baino lista, azkarra, Bai, oire egia da. Eta dirua irabaztea du, jungo gara Erasmuseko lagunak bisitatzea Portugalea o Irlandara, hor zerbeza hona daute, igual Irlandara jungo gara. 4 beers, please. Pixukiz! He, he, he! Gasteiztik, haien ikasle pixutik, zuzenean, pixukiz! Aizea, Aimar, Aitor eta Joane! Pixukiz! He, he, he! Ue, Gabon, laukote, zer moduz? Ondo. Bueno, zuek Euskal Filologiako ikaslea zarete. Bueno, nik Euskal Filo esaten dut, baina gaur egun gradua ez da horrela deitzen, ez da? Ez. Zeran ditzen da? Euskal ikasketak. Euskal ikasketak. Bueno, Euskal ikasketak ikasten dituzuen. Euskal ikasleak, berdan. Eta txikitan, bertso udalekutan ezagutu zenuten elkar. Eta bertan, ados jarri zineten karrera unibertsitaterio bera ikasteko eta pixuan bizitzeko, edo nola suertatu da? Orduan adostu goen batera biziko ginela, adostu goen karrera berdina ikasiko gela, eta existioko zala ETV programa bat zurekin bat izeneko eta gu agertuko ginela. Ostras, Aitor agian medium karrera egin bertzen, Zelako gauzak. Bueno, dena den, zuen lehen aldia da hemen, urduri zaudete? Ez du ematen. Ai, ze ondo, zuen burarekin konfiantza daukazue, hori nabari da. Beraz, besterik gabe, hasi gengo gara lehiatzen gure tximista fasearekin. Tximista txanda, tximista bezain azkar pasatzen delako galderak bata bestearen atzetik bakoitzak 10 puntuko balioarekin. Joane, zu zeu hasiko zara erantzuten, erantzunez baldin badakizu, txanda pasasan, eta Aitorrek hartuko du testigua. Ados? Venga, besterik gabe, denbora! 14 zazpi? Zazpi. Oso ondo, ugaztun guztiek duten ezaugarri amankomuna. Ilea. Bai, zenbat alde ditu dekaedroak? 10. Bai, Frantziako zein hiritan dago Lourdes santutegia? Lourdesen. Oso ondo. Arto irinez egindako opila, mea eta piribila. Taloa. Oso ondo. Zein hilabetetan hasten da hemen udazkena? Iraian. Zuzena da. Gauaren hasiera? Iluntzea. Bai. Laranjondoaren fruitua? Laranja. Bai. Zenbat o ditu horoskok? 3. Oso ondo. Euskal aktoren batasunaren siglak? EAB. Bai. Kirol norgehiagoka 3 probaz osatua dena? Triatloia. Bai. Bukatu hau, aldapan gora pausorik? Pauso. Bai. Zenbat gramo daude kilo erdi batean? 500. Zuzena da, perretxikoen gaineko atala? Ui, denbora. 13 galdera asmatu dituzu, Joane, dituzu ezin dutuzan, bale? Ditugu. Joane, bai, 13 galdera, beraz 130 puntu lortu dituzu. Oso ondo, hasi zara,
Joane, ze zure taldekidak ez dakit, bale? Ostras, ez dakit zuen arerioak ero aurkariak ezagutzen dituzuen, baina iskuk be horrelakoak egiten ditu askotan, berazten denean jokatzen eta bakarrik berak erantzuten ditu galdera guztiak Joane bezala. Ostras, oso ondo aritu zarete, beraz, dena den, estrenatu zarete dagoeneko zurekin lehiaketan, eta orain bai, paso emango diogu gure zarauztar veteranoei, zanpantzarrei. Joder, oraindik no me recupero gabezu dezi. Joder, bihotza ateako zaio. Yucatán... Bueno, oantxe espabilatuko ja. Bete gabeko, asmoz gainezka dauzkat. Joe, ez deta inga eski pasa, behin kotxean monta honitzanetik. Bai, ez dakit jainkon bat badaon, baina zerbaitek egon behar du derrigorrez. Bai, motel, andele, wey, órale! Andele! Isko, hona izen mandi? Ez egipak. Ibiza ez, wey, Yucatanera! Joe, nik behin iriatziot ez hauzenik. Ez tek ez da sagardegiakin gogoratzen. Bai, motel, sagardegia eta bai, México lindo, wey! Zanpantzarrak! Datorrela, zanpantzarrak taldea. Peru, Beñat, Oier eta Isku. Gorka. Zanpantzar! Txikiz, ikusi duzue beste taldean nola aritu den? Oso ondo. Bueno, Joane, nola aritu den? Bai, potente ibilia. Isku, kontuz, Bai, argi ibili beharra da. Oso argi. Tentuz. Bai horixe. Bueno, zer moduz? 10. saioa. Zuen anibertsarioa da. Zorionak. Zondo, ja. Bai, 10 programa, 10 saio elkarrekin. Bai. Ez da gutxi, Ez da gutxi, ze polita, ez da? Bai. Bueno, dagoeneko 10 saiotan 2.140 euro irabazi dituzu, Bai, ondo, bai. Baina gure zakuko dirua ez duzu erabazi oraindik. Hoi falta zego, bai. Bueno, ia gaurkoan nola moldatzen zareten? Tximista fasearekin hasiko gara, badakizu Gorka hasiko da lehiatzen, kontzentratu, eta besterik gabe. Aurrera! Bihar igandea atzo? Paso. Ostirola. Bai, zuzena da. Italiako hiriburua. Roma. Oso ondo. Zein hiriburutan dago Kurtzal zubia? Paso. Donos. Bai, zuzena da. Txano gorritxo dut izena, Amonaren etxera? Noa. Bai. Ez hotz ez bero. Epel. Zuzena da. Zer da niretzat nire amaren aizpa? Izeba. Bai. Bostak eta iluna txerria hiltzeko? Eguna. Bai. Oinak lurrean uzten duen aztarna edo seinalea? Paso. Oinatzea. Bai, zuzena da. Oinat pelotari leitzarraren abizena? Bengoetxea. Bai, zuzena da. Itxuseren kontrakoa? Polita. Bai. Belarrondoan ematen edo hartzen den kolpea? Belarrondokoa. Bai. Maialen Gurbindo abeslariaren ez izena, txika? Txanda pasa. Paso. Serrata. Sobresalto zen erantzun zuzena. Burua babesten duen ezur multzoa? Txanda pasa. Gure zurra. Bai. Taula periodikoan ni zein elementu da. Ai, denbora. Vale. Txikiz. Bueno, guztira 12 galdera asmatu dituzue, Peru gaur oso ondo aritu zara. Bueno. Usteote... Ja, beste da maino beto. Bai. Bueno, zure 10. saioan, benetan, luzio inzaz. Agian gaur liderra ero kapitaina izan barko zara. Edo Beñat zu gora indik ez zara izan kapitain. Ikusiko dago. Ikusiko duzue. Zer gaur zatoze bizkate udazkeneko kolorekin, oso gris zatoze gaur. Udazken loreak, bai. Bai, ez da? Animuak grisa gestian bitarten ondo. Bai. Bueno, ikustezagun nola dagoen gure markagailua. Zanpantzarrak taldeak 120 puntu eta Pixukiz taldeak 130 puntu. Pixukiz, bueno, Pixukiz ez Joane, ostras, irabazten zoaz. Bai, hori mateu. Gure 10 saiotan dabiltzaia hemen dagoeneko eta oso ondo hasi zarete. Zara? Bueno, gero hauekin hobeto. Hauekin hobeto? Bai. Bale, ikusiko dugu. Txikiz, eta zuek espabila, Bai. Ze badakizue, talde berria sartzen den momentuan, markagailua 0tik hasten da. Bai. Ba, bueno, tximistaren argia amatatuko dugu, eta bigarren fasera goaz. Eta orain, bigarren fasean, badakizue, taldetako batek
aurrerantz egin beharko dula, lidera gain zuzen ere. Eta Sanpantzar ilustreak nola dago zuen kirol mundua, Ze badakigu, Oier eskubaloian aritzen da, Beñat ralixetan, baina Beñat, zu zer zara, kopiloto edo zer egiten duzu? Tokatzeanen piloto da bestelako piloto. Tokatzen da ni. Piloto naio. Bai? Bale. Eta Peru, zuk zer egiten duzu? Nik eskubaloia. Zupe eskubaloia etxuzu? Enekin? Da zer zara? Ni portero. Zu peatetzu. Normalin beti zaren dabe, portero bizkatarrika da, eukitzen dabe. Bai, esate, bai. Ja, bai, pixka, bai. Eta, bueno, isku badakigu. Pelota, pala... Frontoiko semia. Frontoiko semia. Hori da. Bueno, zein izango da zuen liderra, zuen ekipoko kapitaina? Frontoiman. Frontoiman. Bai? Bai, oengoz bai. Jukatanek salbatu segun aurrekoan, eta... Egon, lehen komentatu dira zuen gauza bat, zuen ametsa edo zuen helburua, gure sakuko tiroa lortzen baldin baduzue, aldatu egin duzuela. Bai. Garbi. Bai, Mexikoa guaz. Orain Mexikora zoazte? Hau da, ja ez duzuen nahi Eibizara joan ez? Ja, viejos tiempos. Eta zagarrotegiarekin zer gertatu da? Hori mantenitea. Hori mantenituko da. Vale, orduan, Yucatan eta zagarrotegia. Ez, zagarrotegia Yucatan da zagarrotegia. Zagarrotegi Yucatan eta zagarrotegi. Hori izango da zuen helburua, ez da? Bale, oso ondo. Bueno, esan nahi zuen kapitainari? No, txarri. Enguaituk. Txorra. Gurra, Enguaituk. Artu zure leku. Zinko izan. Jokatzen hasiko gara, badakizue, boteia sakatzen baldin baduzue, 40 puntuko balioa izango du galderak, bestela 20. Eta ordoa lehenengo galdera. Zurekin Zondo. Isku oso guapo zaude beltzez jantzita. Mila eskerrak no. Kontxako banderaren aurtengo emakumezko talde irabazlea. Donostia Arraun Lagunak, San Juan, Orio edo Hondarribia. Hane honginean parrandan. Bai. Eta batzen ez gaina movida gontzala hori jokoan da Arraun Lagunaken artean, ze Arraun Lagunakek egira zizun eta pankartak entzen hasi zen hori jokoak. Osea, que Arraun Lagunak. Arraun Lagunak markatuko dugu. Bai. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da, eta bueno, badakizu azalpenak kentzen dozta zuzela beti. Igual lehen aldiz irabazi zuen bandera. Hala, listo. Ondo. Venga, beste datu bat gehiago emateagatik. Bigarren galdera. Matatxo, lauen aurten. Zurekin, lauen aurten arteni. Hauen arten azteko. Zein taderena da goizean oskorria bestia? ETS, Bengo, Thatchers edo Bulego. Zuk gozategiaz aparte? Bai, baina... Zabek ez da ezki. Goizean oskorri. ETS pixkat entzun izan dut. Ez sonatzen ETS nadanika. ETS Gasteiztarrak? Bai, goizean oskorri. Igual diska berrikoa da. Ez dakit. Thatchers da Bengo ez dakit zein dian, Bulego bai. Bulego zer dia, Azkoitiarrak? Azkoitiarrak. Bai, ez dakit. Bulego esango et. Bale, Bulego markatuko dugu. Eta Bulego zuzen alda? Ez, Thatchersen erantzun zuzena, Nafarroko taldea da, hau zera bestia. Hora gian fan segingo zara? Bai. Bueno, Nafarrek euren urrengo lana izango den Hiruzpalau amets larri aurrerapen gisa argitaratu dute abesti hau. Ze polita, ezta? Bai. Ze majoa, ezta? Oso diferenteak. Estiluak oso diferenteak. Hirugarren galdera. Logikaz eman isku jakin behar dikar. Bai. Zurekin, Logikaz, isku jakin beharko luke. Asko, ja konfiatzen, Bueno? Joder, logikaz. Yucatanera joateko, konfiantu beharko dute, zugan. Bai. Iruñaren ostean, zein da Nafarroako herririk jendetsuena? Barañain, Tafalla, Lizarra edo Tutera? Lizarra ez behintzat. Lizarra ez, bale. Ziur? Bai. Barañain, nerekin kongizen ibili izan batek uste hor gimnasio dakala.
Baina eski, klar, ez tekizen bat biztan lebizian. Barainain, majude. Eta faia baita, tutera baita. Tutera, bai. Ze tutera unibertsitatea dao. Nire lehen guzinak horrik azizun unibertsitatea daola. Bai. Eta igual tutera izango, eta. Ze unibertsitatea dao, eta... Pentsatzen hasita, logika daka igual. Tutera. Tutera markatuko dugu. Bai. Zuzen alda? Bai, zuzena da. 35.000 pertsona baino gehiago bizi dira bertan. Bai. Unibertsitatea dago. Bai. Oso ondo, bizko. Eta, laugarren galdera. Euskalo beste zebit, atatzituken. Eta hau logikagatik ez du jakingo? Nik uste baiet. Bai ez da? Edo ez? Bai, eta beste bi eman. Zein ez da arroz mota bat? Arroz horia edo basmatia? Basmatia, ez da izarren. Arroz txuria, jatenik horiik ez da jaten bai. Basmatia. Zer da, basmatia. Nik ez otzitu arroz luzeska eta bestia txiki jaua baino. Basmatia. Basmatia, esango ez dela arroz mota. Horilla igual egon goa. Bai, paiaku. Bai, baina hoi kolorentia egin da. Bai, Basmatia esan. Basmati markatuko dugu. Eta zuzen alda? Ez, horia. Basmatia da betiko luzea. Ja. Bueno. Ja. Bueno, listo, bukatu da zure lana. Bueno, bukatu ez. Orain zure taldekidek erabaki beharko dutero, ordenatu beharko dituzte, 3 afixo horiek eta dagoeneko badituzu, Ieba? Hortxe, haufa. Aha, bale. Eta zein izango da galdera? Zein da garaiagoa? Bueno, ikusi moski. Garaiena ezkerrean, jarri beharko duzue. A ver. Fijatu, hai kaleko farola bat referentzia zioko. Baina... Hoi estek. Nik esago. Nik altu xomate baina punta ez dakik ikusten. Ida, ni aldauko nituen. Bai, igual. Igual. No? Bai, se finek lako. Nikola. Hori jarri duzu horrela punta ez delako ikusten. Hau ez dakigo proportzioan bazai hona baina jugar. Horri punta ikusten zaio, baina. Igual finek lako engaina hauiteik, Horrela? Bai. Venga, bai? Ia, gorka eman buelta. Esketzeka kriterioikan. Vale, zein da garaiagoa? Eta zure taldekidek jarri dabe orden honetan. Burj Khalifa, Shanghai Tower eta Freedom Tower. Burj Khalifa uste altuena dela, ze baskoz porren mundu ikusten honitzen da, uste altuen alzala esan zuela. Dubaien ona, uste. Izen horrekin bintzat. Bestiak, Shanghai Tower da Freedom Tower, ez da gehitideikan, baina hola xelagakoet. Bale, bai. Bai. Bale. Eta zuzena alda? Bai, Burj Khalifak 828 metro neurtzen ditu. Shanghai Towerrek 632 metro eta Freedom Towerrek 551 metro. Eta guztira 3 erantzun zuzen, beraz 120 puntu lortu dituzue. Eta tximista fasean irabazitakoari gehituz gero guztira 240 puntu. Bueno, txikis oso ondo, orain badakizue jun gure autobus geltokiran. Eta, bueno, itxaron, ia gure pixukizak zer egiten duten, bigarren fase honetan. Eta pixukiz taldea prest. Bueno, ez dizue galdetu lehen, zein da zuen ametxaro, zer nahi duzu egin gure zakuko dirua irabaziz gero? Gure ametxa Erasmusen dauen lagunak bisitatzea jutia. Eta, bale, non dituzue banatuta lagunak? Irlandan, Portugalen eta Polonia. Irlanda, Portugal eta Polonia. Hoi da, bai.
Bale, oso ondo. Osea, a ber, Sanpantzarrek hasiera nahi zuten Ibizara joan, orain Yukatan esaten duten, ez? Bizkat gora erori dira. Gu lehenengo txikitik. Eta zuek lehenengo Portugalera adibidez edo Irlandara? Bai. Eta gero Portugalera eta gero ja amestuko gehiago. Bale, oso ondo. Hori da, jarraitu amesten hori oso garrantzitsua. Bueno, amesten jarraitzeko aukeratu beharko duzuen lider bat, ero kapitain bat. Eta zein izango da? Ni izango nahi. Zu izango zara Aitor eta esan badauka zuri Tati deitzen dotzue baita, ezta? Baita, bai. Bale, hori gogoan izateko. Bueno, Aitortxu, esan aioa jo zure taldekidei. Venga, Hemen konfiantza oso garrantzitsua da, badakizuen, Uste baldin baduzu Aitorrek edo Tatik asmatuko duela galdera, sakatu botoia beldurri gabe hau estrategia kontua ere badata. Aldanik eta puntu gehien bildu behar dituzu. Ikusi duzuen nola moldatu diren beste taldekideak, beraz, kitxu. Hasi egingo gara lehenengo galderarekin. Ez, Denbora. Zer moduz, Aitor, hor, ondo zaude? Bai, ondo, momentuz ondo. Momentuz ondo, bale, oso ondo. Claro, zaitxut asko ezagutzen. Kirola gustuko duzu, artea, geografia, bizkat? Kirola batez, bai. Kirola batez, Esan duzun horreia mintzat. Eta hau, estatu batuetan izandako eskandalu politiko ezaguna. Watergate edo Waterwall? Bueno, ideia ipesta batzu. Pelikulak egin izan da bezonen inguruan? Bikian bat aukeratu bida, así que Watergate esan dut. Watergate. Aboleo, 50-50? Bai, hone bertamar data. Vale, Watergate markatuko dugu. Eta zuzen alda, Watergate? Bai, 70 hamarkadako eskandalu honek Nixon presidentaren dimisioa ekarri zuen. Zan, wonderful, wonderful. Bigarren galdera. Denbora. Bueno, zure taldekida pixka segurola dabiltza, Nongoa da Itziar Ituño aktorea, ezagutzen duzu? Itziar Ituño, bai. Bale, oso ondo. Basaurikoa da, ala Durangokoa da? Ez da seguru. Ez eten abien beste batekin nahazketan, baina Basaurikoa dela esan bat. Bale. Basauri markatuko dugu. Eta Basauri zuzen alda? Bai, zuzena da. Zuzena da Itziar Ituño, La Casa de Papel, Goenkale, hainbat eta hainbat legutan ikusi izan dugu, museo bat. Eta, zer nizun izan da, orduan, zinema eta gustoko duzu? Gustoko bai, ez naiz bereziki jarraitzailea edo aktoriak eta zuzendaritxak eta ez du bereziki jarraiketan. Baina bai, ikusten dutenien beti guzti da. Oso ondo, bale. Zugatik gehiago jakiteagatik. 3. galdera. Eta zuek arriskatu bizkate, Ni idea. Ja, que va. Denbora. Ze konfiantza gutxi. Nork abesten du Don't Go Yet kanta. Haude, azkan txilixu, azken garrazia. Camila Cabellok abesten du edo Ariana Grandek abesten du. Derrio... Oinarte 150 legia nahi konden funtzionaz. Eta hontan be, horre funtzionabikoa. Baina, Kari, zuk ikasten duzu Euskal Filo, ez matematika edo probabilitatea tari dana. Orduan, no desan, letraseku izan da, kontu zibili. Ze bai, bizkat funtzionaleik 150 hori, baina euskal logika bera bili behar duzu. Bueno, klaro, alako galderatan logika erabiltzea ez da erresa. Ariana Grande, esan. Ariana Grande. Bakizun dena Ariana Grande? Aurpegirik etxe jarten. Alako txikitina, kriston koleta luziaga zibiltzen dana. Ariana Grande markatuko dugu? Bai. Venga, Ariana Grande markatuko dugu. Eta zuzen alda? Ez, Camila Cabello zen erantzun zuzena. Abesti hau da, ezagutzen duzu fijo. Eta TikToken oso ezaguna egin da, ze koreografia badauka eta hori guztia. Bai, bueno, alako xe goza. Ez da zer gertatzen. Beste galdera bat... Hortxe. Bai. Zurekin bat! Bai. Klaro, kirolak, klaro. Bai, hau jakingo du?
Vale. Nor da oraingo Kaiku Arraun taldearen entrenatzailea? Bai, bakilai. Hau temporada erdixen sartu zen, hasieran beste postu bat eukan. Beste isku bat niri lanak entzen. Espadako antzeko postun bat, baina oso kerrezpan hau bai, Jose Luis Korta. Vale, egon, Lehen aukerak erakorriko ditut. Bai. Mikel Orbañanos, Jon Salsamendi, Jose Luis Korta edo Unai Exposito. Zer esan duzu, Aitor? Jose Luis Korta. Jose Luis Korta, bale. Beraz, markatuko dugu Jose Luis Korta. Eta zuzena da, Jose Luis Korta? Zuzena da, bai. Eta zaten guztia ja dagoeneko Aitorrek ematuzu, beraz, ala, agur. Bale. Eta kitxu, bale, Aitor, listo, orain. Zuk ez duzu zer egin behar, momentu. Zure taldekidek 3 afixoiek ordenatu egin beharko dituzte. Eta, jaba dituzu afixak hortxe, bale, oso ondo, kirolariak dira. Bale, eta zein da galdera? Nork lortu ditu urrezko domina olimpiko gehiago? Hola, bai azkarrak zareten? Bai, Kitxu, Aitor, eman buelta. Bueno, zure taldekidek ordenatu dituzte afixak, bale? Galdera zen nor lortu ditu urrezko domina olimpiko gehiago. Eta beraien ustez, Michael Phelps, ondoren Usain Boltek eta ondoren Serena Williamsek lortu dituzte. Bale, bakit Michael Phelpsek dakola urrezko domina gehixen olimpiadetan rekorra beria da, ordan horri seguro. Bale. Eta gero, urrengo bixan artian, Usain Boltek urte baten behintzat asko lortu eben. Orduan, Serena Williamsek horreik berdinketako bastante olimpiadiak, ez du aldatuko. Ez du aldatuko? Ez. Bale. Bueno, 40 puntu daude jokoan. Ziur zaude? Bai. Bale. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da oso ondo. Michael Phelpsek 23 urrezko domina ditu, Boltek 8 eta Serenak 4. Ikusiko dugu nola dagoen gure markagailua. Oso ondo. Pixukiz taldeak 250 puntu eskuratu ditu eta Zanpantzarrak taldeak 240. Ai, ama, barriro be, 10 puntuko aldea. Eta barriro be, Pixukiz taldea irabazten momentuz. Orain bai, bigarren fasea bukaturik, badator erabakigarriena izan be, hementxe daude puntu gehien jokoan. Eta bitaletako batek zaku irabazteko aukera izango du. Eta badakizue batzuen zoriona, besten zoritxarra izango dela. Zuek ez galdu, 3. fasea. Pixukiak prest. Eta Pixukiek bertso udalekuetan ezagutu eben alkar. Aia zenbat urteekin eta zenbat urteia, zeuen? Urte asko, ja. Lehenengo ezagutu ginean naizea eta biok, gero Tati. Urrengo urtean gainera. Osa, gukeko gena 11 urte, Tati ezagutu genean 12, eta gero Aimar 15 edo 16. Eta zu berandu sartu zeinen, Aimar. Berandu deskubre unun bertxu antzen. Bai ez, da? Berandu ez, Claro, baina bertso udalekutan ezagutu alkarra eta gero, gradu bera ikasten zabiltzate, pixu berean bizizarete. Hori dana planeatuta zeuka zuen edo... Egize da, udalekutan ez, askotan ez, hartze jatzula puntu nostalgiko hori, ojala batera biziko bagina, ez dakiz eta bukatu gaunean batera bizitzen bastante grazioso. Agian zuek nostalgia estremura eraman duzu ez, da? Ez, bueno. Badakizu, 3. fase honetan puntu asko daudela jokoan, bai? 60 puntuko balioa izango dute galdera simpleak, eta 120 puntu botoia sakatzen baldin baduzue, baina kontuz, botoia sakatuz gero aukerak desagertu egingo dira, Aitorrentzat. Bale? Zurekin bat? Zurekin bat. Oso ondo, venga, hortxe doa lehenengo galdera. Zurekin bat! Tozu aukerarek ikusiko hemen, bale? Ados? Gorputzaren zein aldetan dago gibela? Hombre, zein aldetan pentsatzen dudala ezker eskuma, ez? Bai, hori da. Vale. Ez dela, sabelaldian dala esan dabe. Balizoko lege. Eta... ez dakit.
Ez du balio esatea hemen edo hemen, osea, esan behar duzu rollo... Geixo bestakit, baina esangonek eskerrek aldean. Esangonek ez, esangot eskerrek aldean. Vale, eskerraldean orduan, vale? Eskerraldean dio Aitorrek, eta zuzen alda. Eskuinean dago, diafragmaren azpian zehatzagoak izateko. Ui. Bigarren galdera. Denbora. Konfiantza galdu duzu ja? Galdu ez, baina gopestak egu, así que... Sekula. Bueno, eura pesakite, beraz ez baduzu asmatzen ez da zen gertatzen. Euskal Herriko zein urtegik bil dezake ur gehien? Esa, zenpere edo ordunte. Ordunte ez da egiten nun dauen, ez da egiten existien dan be. Zenperen... Bai, hor jarri goztu, existien da. Zenperen eta esan egon dena inguruan behintzat. Eta esa, esangot. Esak. Bai. Esa markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda, oso ondo. Bai. Urtegiak 456,86 hektometro kubikoko edukiera du. Handixa. Oso handixa. Oso handixa. Bueno, oso ondo, 60 puntu eta 3. galdera. Denbora. Aukerekin asmatzea arrasagoa da. Los Simpson ikusten duzu? Bai. Kapitolo baten tipa azaltzen zen. Bello. Maravilla. Oso ezaguna Tanzaniako primatei buruz egindako ikerketagatik. Jane West, Austen edo Goodall. Bueno, ez da gitz. Baina... Jane Austen esangot. Jane Austen. Markatuko dugu Austen? Bai. Zergatik Austen? Ez da gitz zerbait esan bida eta iruteko bat, ez da gitz. Ez da barrazoi jakinik ez dugu. Bale, zuzen alda Jane Austen? Ez, Goodall zen erantzun zuzena. Jane Austen zan idazlea. Pride and Prejudice, Sense and Sensibility, super politxak. Ez egun egizatela. Bai, claro. Beste galdera bat. Denbora. Aitor, bakarrik zabiltza barrez? Bai. Venga, lasai, Bai, lasai, bueno. Ez que nire urduri jartzen izan etxen dut. Berba pilo bat, eta barrez azten naiz bakarrik. Orduan, super empatizatu egin jot zurekin. Enkarterri eskualdeko biztanle gehien dituen udalerria. Zaila, Karrantza edo Balmase da. Nahiko galdera zaila da. Ez bromia esan. Ez da egiten, baten begonda, ez da referentziarik, baina Balmaseda esan. Bale, baina Balmaseda esaten duzu, Balmaseda... Balmaseda markatuko dugu, Balmaseda. Eta Balmaseda, zuzen alda? Ez, zaila zen. Aziratik gatu nintzen. Aziratik igarri duzu, asmatu duzu. Zaiak 8.500 biztanle ditu. Balmaseak 6.000 eta Karrantzak 2.800. Bueno. Venga, beste galdera bat. Azken galdera da, Zurekin. Hola, ze ondo. Eunde 20 puntuko balioa du galdera honek. Zein da Nafarroako egungo presidentea? Dale, hau bai. Ustez. Maria Txibite. Zeran esan duzu? Maria Txibite. Bale. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda, oso ondo. Zu, azken galderan bra egin duzu, Bai. Bueno,
Listo, bukatu duzue guztira. 2 erantzun asmatu dituzue, eta 180 puntu lortu dituzue fase honetan. Ez dago bat ere gaizki. Oso ondo, txikiz. Oso ondo aritu zarete. Beraz, orain? Bestiak zituen. Bestiak zer egiten duten? Hori da, beraz, gure autobus geltokira, gure markesinara, eta paso emango diogu zanpantzarrei. Suposatzen dut, atera dituzula zuen kalkulua? Bai, ata ditugu. Zuen estrategia beti bezala ez duzula kontatuko? Hori da. Bueno, vale. Baina, por cierto, aurkitu duzu ja ralixetarako kotxea? Gaur da aurrengo egunetan diru gai lortzea deun da hola kotxe hobia barosiko duk. Zu, momentuz irabazitako agaz, ja pieza bat erosteko badaukazu, Pieza batek ez da zerraiten. Bueno, zu, pieza batek, piezaz pieza egiten da kotxea. Está, bueno, se puede ganar, bueno. Venga. Utzi egingo duzue? Bai. Ez dakigu, ez, a ber. Denbora. Duezkio, hankamotz. Isku, Arabako zein eskualdetan dago Murgia. Ez Mungia, Murgia. Gorbeialdean, Arabako Errioxan edo Aiaran? Arabako Errioxan ez behintzat. Eta Aiaran da Gorbeialdean artean dakatu da. Zeintzun artean? Aiara eta Gorbeialdean artean dakatu da. Eska Aiaran... Ez dizunatzen Aiara aldean da honikan. Aiara aldea Gipuzkoati sartzen hasieran da, eta autopistan da ez dizunatzen Murgiako kartelikan da honikan. Osea, Gorbeialdea esango eta. Gorbeialdea, beraz? Bai. Gorbeialdea markatuko dugu. Eta zuzen alda? Bai, zuzena da. Zuiako Uralderriko herririk handiena da Murgia eta bai Gorbeialdean dago. Oso ondo. Oso ondo. Bigarren galdera. Manitezko. Zurekin bat. Pentsazak ondo, Pentsazak ondo. Eta dengo hartzak, lasai. Oierren mehatxua eta Beñatek lasai hartzeko. Voleibolean, pilotak zenbat aldiz ukitu dezake lurra? Pentsazak ondo. Okerez bana voleibolian pelotak ezin du lurra ikutu. Ez? Ez. Bintzaku volei playa ite egunean zautzan ez bintzat. Osea, que voleibo... 0, ezin da ikutu. 0? Lurra, bai. Ziur? Bai, irutoke ematea, baina lurra ezin da ikutu. Bale, 0 da zure erantzuna. Eta zuzen alda? Bai, zuzen alda. Oso ondo. Zelako okerra naiz batutan ez da. 3. galdera. Asmatuko, utzingo jau, baina utzi. Batxier zientifikoa egin zuen, Bai, baspare utzingo jau. Bai, baspare. Atako, hola, pentsatzen. Denbora. Igual aldu, kendu eskio igual, aldu lapsus bat, baspare. Piskate interes gehiago emateko, ez? Zelago kontsergadora dira zure lagunak. Estrategak, hau... Bai, estratega rollo, ez? Osea, bizkate... Hay que jugársela esatean. Bai, ez da. A ber, nire dut ikusi isku despeinata. Jode, aurreko honek hon itzan despeinauta, Bai. Ez da tragona pasatzen egia zen. Asmatu da geho, bai, asmatu ezkeo. Isku, Gorka. Zein da taula periodikoan lehen simboloa? Oxigenoa, hidrogenoa edo karbonoa. Zentzetatik handi non da, hau, ez banun jakiten azterketa egiteko momentuan 0 atako nun. Bestelen ditzen oso fin ibiltzen dez, baina ez. Zu fondo-fondoan letrasekoa zara. Bai. Ez que batxiargo aukeratu nuen ekilako gero zer karrera egin, eta horregatik zientzitatik aukeratu nuen. Hori asko egiten dabe baina. Bai, hankazartzi izatea. Bai, ados. Bai, hidrogenua. Hidrogenua? Bai, garbi gaina. Hidrogenoa markatuko dugu. Eta zuzen alda, hidrogenoa. Bai, zuzena da. Beste galdera bat. Uste hona. Ez du jakingo?
Aukera gabe. Jakite bau, Aktoriak da asko estazki. Denbora. Zein da Inigo Ibarra Lizundia aktorearen izen artistikoa? Inigo Aramburu, Patxi Bizkert edo Ander Lipuz? Ez da daik, baina Patxi Bizkert ez ozerrati zona biteit. Nun baiten aitutak atela iruitze zait. Bueno, eiruratia aktoreak, Bueno, bada, orduan ez da. Ander Lipuz, izatez markinarra. Patxi Bizkert. Inigo Ibarra Lizundia. Igual Ander Lipuz esateak baina ez dakit. Patxi Bizkert esango eta. Patxi Bizkert markatuko dugu beraz. Eta zuzen alda? Ez, Ander Lipuzen erantzun zuzena bera markinarra eta ulestiko antzerki bai jardunaldixak bera kantolatzen dauz. Marabillosu gixaten diz. Bueno, eta orain azken galdera. Ustez que kapasek jakiteko. Hau kapaz da jakiteko, Mantengo jo. Kapasa da. Baina... Zure taldekirek ez dabiz bizitasun asko ematen, Estazio espazial errusiarra. Mir, Soyuz edo Skylab. Es que Mir estazion internacional da. Internacional, horrek ez dezoni errusiarra nabakarri danika. Internacional, como un base bat bezala. Ni eske Mir baki zen da, baina eske Rusiarra Mir, nik eske... Eske uste internacional dala. Eta internacional izan behar bat mau. Eta Skylab amerikano sonatzen. Eske Mir da Soyuzen artian dudakat, eske Mir internacional da. Baina eske Rusiarra, bueno, Soyuz esango. Soyuz. Soyuz. Bai. Baina zerrati Soyuz... Ez que Mir... Internacional, ez? Bai, ez que Mir da internacional. Claro. Horregatik. Ba, Soyuz markatuko dugu. Bai. Eta zuzen alda? Ez, Mir zen erantzun zuzena. Estazion Mir, ez da internacional. Gau rusuan izango da. Ba, rusuena da. Generosuak. Jatorriz, ba, rusu. Generosuak, internacional jartzeko behaien zen. Bueno, gero izan leki internacional, baina rusu kein dagoa, Zero rusuena, edo... Ja. Gero, osea... Enekin, nik uste duen internacionala zala. Rollo arrantza portua bezala, ez bada, ondarrut dauka beran arrantza portua, baina gero beste txalupa batu bezartzen dira. Ja. Ez da, Ja, igual. Igual sartzeako peagia patzeu amerikanuan. Bateaki. Bueno, a ver, barkatu. Guztira, 3 erantzun zuzen, beraz, 240 puntu irabazi dituzue fase honetan. Ikus ezagun gure markagailua. Hortxe, Zanpantzarrak 480 puntu. Eta Pixukiz taldeak 430 puntu. Bueno, zan beharra daukat zuei, urrengor arte zan behar dutzuet. Baina oso ondo aritu zaret, Bizkat urduri jarri dituzue gure Zanpantzarrak. Eta urrengo saioan beste aukera bat izango duzue, entrenatzeko eta lehiatzeko. Oso ondo ibili zarete benetan, Aio eta urrengor arte, txikiz. Hale ba, bueno. Aio. Eta dakizuenez, gaurko finalista beraz eta sako irabazteko lehian arituko dena Yucatanera joateko, Zanpantzarrak taldea izango da. Beraz, segidan, Jaun Andreok, finkapen fasea. Finkapen fase honetan aurretik lortutako puntuak euro bilakatuko dira. 3 minutu daude proba osatzeko, dakizuenez, eta taldekideek pistak eman eta liderrak asmatzen duen hitz bakoitzeko aurretik zituzten puntuen 110 eurotan irabaziko dute. Gogoratu, sinonimoak debekatuta daudela. Eta Zanpantzarrek 480 puntu dituzte, beraz erantzun zuzen bakoitzeko 58 euro puntuen 110. Oier, ondo zaude? Ondo gaude, bai. Piskat urduri, baina ondo. Ez jarri urduri, Oier? Lase. Zuia espertu za, hemen da. Bale, zurekin bat? Zurekin bat. Venga, ba, aurrera. Animalia. Jogi. Neikua. Artza. Bai, zuzena da. Irakurri. Bi horri.
Txanela. Ai, txarto, ze bib hitz esan dituzu, bainat, kasuen... Jarretu. Barea. Kontrakua. Oskola. Karakola. Zuzena da. Ligamentua. Txurilla. Gogorra. Ezurra. Zuzena da. Onda, berrogeita lau euro. Horia. Tortilla. Baratza. Arrautza. Ez, patata. 2 minutu. Ilargia. Izpiak. Argitxua. Eguzkia. Zuzena da. Esnatu. Soinua. Mobilan. Iratzargailua. Bai, zuzena da. Minutu eta 35. Arrantza. Itxasua. Titanic. Barkua. Bai, itxasontzia. Itxasontzia, bai. Zuaitzak. Adarrak. Berdea. Ostoa. Zuzena da, oso ondo. Minutu eta 15. Euria. Koloretsua. Eguzkia. Ostadarra. Zuzena da, oso ondo bukatu duzue. Bueno, nahiko ondo ibili zarete. Gaur kontzentrazio berezi bat. Igarri dut, bai, benetan. Guztira 8 hitz asmatu dituzue, beraz, 384 euro irabazi dituzuen. Oso ondo. 384 euro zuzenean poltsikora, zuen poltsikora doaz. Ez dago bat ere gaizki, por cierto, hor tortilla, patata, baratza, hor zer gertatu da. Gero penkatu naiz, igual laiz, rufles, olako mazo, altzan behar. Rufles, da. Izango ban. Baina, baratza, arrautan hundik atatzeki. Baratzatik atatzeki. Claro, es que arrautaz da baratzetik urteten baina, Gorka? Hore, baki, toiotik antzertetzea. Ja, zan zerretik zatatik, ez? Vale, oso ondo. Bueno, dena den, Jaun Andreok, finalera goaz. Gaur, 10.457 euro ditugu jokoan. Bueno, Zanpantzarrak, a ber, esan duzue, saioa hasieran, Yucatanera joan nahi duzuela. Ez daketa horreko saioko kontuagatik denala, ez, suposatzen dut baiet. Zer egingo duzue Yucatanen? Igualdo. Igualdo? Ego zer. Zoz egingo dugu. Ego zer. Yucatanen etziok zagartegirik, Igualdo. Zagartek bila montako dugu. Bale, oso ondo. Momentuz gai aukeratu beharko duzue, bale? Eta badakizue, garrantzitsua dela gai aukeraketa zuzena egitea. Bale? Venga, hau etxek dira gaurko gaiak. Itxua, gorra edo mutua. Zuek mutu gaditu zarete. Bai. Barkatu. Nik mutua zago. Zeba. Txiribitonen tankera sekako neketa. Xildu, bai. Zer esan duzu, perukito? Txiribitonen tankera kata. Ez, broma esan da. Loro, isildu bai, Nasuna, gorra, itxua, bai badit. Mutua, bera. Bai, ez, estik konbentzita. Ez. Gorra, gorka, gorra. Erdikua. Gorra? Bai. Bale, aurrea. Venga, gorra da zure taldekidek aukeratu da ben gaia isku. Badakizu, gai honen barruan, 3 galdera asmatu beharko dituzu, gero ez da zailagoak izango dira, eta denak asmatzen baldin badituzu, bueno, zuia espertua zara. Bueno, ezen beste. Super galdera erantzun beharko duzu. Oida, a ver. Bueno, txiribitonen tankera, zuk ez daukazu, Ez da bat, erbentza ditzen iteit. Ez, hori da. Eta asko gaina, eta oso ondo. Eta gaina gorra aukeratzen mutilko gorra naukelako. Hori da. Venga, hause da. Itxua aukeratuko nuke, Zuk itxua aukeratuko zenuke? Bai, kaxigan itxua da, igual horregatik, suerte emango zen. Hola. Vale. Hause da, lehenengo galdera. Zein mendetan asmatu zen audifonoa? Eta hauetxek dira aukerak. 19. mendean edo 20. mendean. Ez da egiti ideak.
ez dakat. 50-50. Audifonoa, minez. Audifonoa. Bai, zerren audifonoa ez da bizitza. Bai. A ver, es que bastante moderno emateu, baina... 19, 20... Hartu zure denpora. Ez dakit, ja. Ez que igual, ni 19 mendian sortuko zan. Igual, 19 esangoet. 19? Bai. 19 markatuko dugu. Eta gorde ingo dugu erantzuna. Bueno, listo. Bigarren galdera. Zein geratu zen gorra? Zu ez, ez? Ez, oingoz ez. Ni laster. Aukerak hauetxek dira. Wagner, Stravinsky edo Beethoven? Beethoven. Argi daukazu? Bai. Bai, ez da. Beethoven markatuko dugu. 10.000 euro baino gehiago jokoan, Bai. Majo? Bai. Eta hauxe da hirugarren galdera. Zein da, zea maiz taldeak gormutuen hizkuntzara itzuli duen abestia? Eta hauetxek dira aukerak. Zuk borroka hasi. Negua joan data, gaur edo kea. Negua joan data. Bastante seguru. Bastante seguru. Bai, bideoklipa ikusitagat eta hola iteu da, holako gesto egite ditu. Bai, Bai. Negua joan data markatuko dugu beraz. Bai, merituak aneskak. Bai. Eta erantzuna gorde ingo dugu. Listo. Bai. Bukatu duzu. Momentuz. Momentuz. Bai. Edo ez, edo bai, edo zer. Euskalo. Edo Yucatan bai, edo Yucatan ez, Sagarrotegi bai, Sagarrotegi ez. Bueno. Errepasatuko ditugu zure erantzunak? Bai, a ver. Mesedez? Bai, favorez. Oso ondo. Hauxe zen hirugarren galdera. Zein da, zea maiz taldeak gormutuen hizkuntzara itzuli duen abestia? Eta zuk esan duzu, negua joan data. Hoi da. Bai. Zuzena alda? Zuzena da? Asmatu duzu? Oso ondo. Bai. Beste bi galdera falta dira. Bai, hoi da. Bai. Noa jungo gea. Bigarrenera, bai. Vale. Venga, bigarren galdera. Vale. Zein geratu zen gorra? Zuk esan duzu? Beethoven. Bai. Zuzena alda Beethoven? Zuzena da? Oso ondo. Eta badakit ez garela zinezalea baina, pelikula bat Kopin Beethoven, maravilloso. Eta hori dana saltu. Nik ikusitagat txakurra na Beethoven. Horiak gati ikusita. Claro. Bueno. Gorka. Bai, venga. Azken galdera. Vale. Vale? Hauxe zen lehenengo galdera. Zein mendetan asmatu zen audifonoa? Eta zuk esan duzu, audifonoa modernua da. Baina azkanean 19. mendean esan duzu. Eta zalantza dituzu, ezta? Kristona gaina, bai, zalantzako, ez dakit. Baina, bada, igual, tipikoa olako bat uste zinuna, baina lehenu asmatu zala. Ero alda izan 19. mendea maieran. Hoi da. Batek dakik. Bai. 19. mendea. Hori da, Gorkaren erantzuna. Eta, zuzen alda? Ez! 20. mendean asmatu zen, 50. hamarkadan zatzago izateko. Oso modernoa da. Bueno, tranquil, gaur etzara super galderara iritsi, baina zu gaurkoan 384 euro irabazi dituzu, Ondo. Eta guztira 2.524 euro irabazi dituzu, beraz. Zorionak txikiz eta badakizu, urrengo saioan beste aukera izango duzuela, gure zakuko dirua irabazteko. Badakizu egu amentxe gaudela egunero astelenetik ostegunera, gaueko 9:00 aurrera, zurekin bat egiteko eta kontu ze, urrengo saioan, 10.673 euro izango ditugu zure zain. Aio! Mua!